Tarta guztiak ez dira goxoak izaten. Aurpegira botatzen dituztenean adibidez grazia gutxi egiten du. Ranking honetan aurkitu ditugun tartakadarik onenak. 3. postuan, Zigor Iturrieta, alias Txoriene. Hau tarta aurpegira botata ere ez da isiltzen. Mogordiak, zoragarriak, ekologikoa gainea. Mogordiak. Bueno, guazen agurpenea. 2. postuan, Euskitze eta Julian Jantzi. Nafarroako lehendakariari etzitzaizkion bat ere gustatu, abiadura handiko trenaren kontra protesta eginez bota zizkioten merengezko tartak. Fiskaltzak eta Bartzinaren abokatuak 5 eta 9 urteko kartzela zigorrak eskatu dituzte, akusatuentzat urren ez urren. 9 urte, 3 tartakada emateagatik. 3 urte tartakada bakoitzeko. Txapuza. Ezin da horrela eraman, bandeja bat. Eta are gutxigo horrela erabili. Bai? Ordon, nola da gazteleraz, imagen vale más que 1000 palabras. Bueno, nire daukati ja irudia. Kalkulua erabilita, osea, ja kalkulatua. Eta 50 posibilidad. Oida, ejekutatu. Ras, ras. Eta hirugarrena, ondo igurtzi, ondo igurtzi. Kaso honetan hile urdindua zaio nabitzen apenas. Hau da benetan ondo botatuko tarta da. Eta lehen postua, Alex Sardui. Baten bati begi atera etziotenean gaitzerdi. Alex, a ver. Irunen ondo. Nongoa da, la vieja trova santiaguera. Cuba. Pues Javier. A ver, Berrizori, el salto del trigue.